Giak ezagutzen aldituzue? Nazio Batuen erakundearen esparruan 191 herrialdeek hala nola Amerikako Estatu Batuarrek, Alemaniak edo Brasilek errotik kendu nahi dituzten arazo larrienei interbidea ematea adostu zuten. Agenda 2030 izena du adostasun hori biltzen duen agenda berriak. Garapen jasangarriko helburuak lortzeko konpromisoa biltzen duenak. Pobreziarekin eta desaparekotasunarekin amaitzea edo ingurumenaren babesa dira besteak beste agenda berriaren helburu espezifikoak. Horiek guztiak 2030erako lortu nahi dira. Pertsonen, enpresen, erakundeen eta munduko gobernuen ahalegin bateratuarekin 17 helburu eta horien 169 xedeak lortzeko gai izango gara. Giak 5 ekintza eremutan sailkatzen dira. Pertsonak, oparotasuna, planeta, lankidetza eta bakea. Pertsonak, eremu honen helburuak hauexek dira. Pobrezia eta gozea desagerraraztea, forma eta dimentsio guztietan, eta bermatzea gizaki guztiek euren potentziala garatu dezaketela, duintasunez eta berdintasunez, ingurumen osasungarrian. Hainbat modutan lagun dezakegu helburu horiek betetzen. Elikagai bankuekin parte hartuz, janaria behar duen jendeari erosiz edo jantoki sozialetan voluntarioa izanez. Oparotasuna. Eremu honen helburua honako hau da. Gizaki guztiek bizitza oparo eta osoaz gozatzeko bidea izan behar dute. Horren barruan 5 helburu daude. Hainbat modutan lagun dezakegu helburu horiek betetzen. Energia iturri berriztagarriak erabiliz, hala nola eguzki plakak eta kontsumo txikiko argiak edota LED bonbilak. Planeta. Eremu honen helburua da. Planeta narreaduraren kontra babestu nahi dugu, eta horretarako beharrezkoak dira kontsumo, eta ekoizpen jasangarriak, baliabide naturalen kudeaketa jasangarria eta klima aldaketari aurre egiteko premiazko neurriak, oraingo eta etorkizunerako belaunaldien beharrak ase ahal izateko. Helburu horiek hainbat modutan betetzen lagun dezakegu. Adibidez, zuhaitzak landatuz zure inguruan, ekosistemak berreskuratzen laguntzeko, eta baso soiltzearen aurka borrokatzeko. Bakea. Eremu honen helburua da. Bakea, beldur eta indarkeriarik gabe bizi daitezkeen gizarte baketsu, bidezko eta inklusiboen alde egin behar dugu. Eman zure iritzia modu egokian. Gobernuak eta erakundeak arazoak konpontzeko gai izan daitezen, merezi dugun bakea eta justizia ahaztu gabe. Nabarmendu zaitez. Aliantza. Eremu honen helburua da agenda implementatzeko garapen jasangarrirako mundu aliantza bizkortu baten bitartez. Eremu horren barruan dagoen helburua 17garrena da, itunak, helburuak lortzeko. Gobernuek helburu horiek betetzen lagun dezakete, elkarren artean adostuz, guztion onerako, edo bilerak deituz, beroketa globala bezalako hainbat arazori irtenbide bateratuak bilatzeko. Parte hartu mundu hobe baten garapenean. Agenda 2030.